Kaixo Kazetaguneko lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Oraingo honetan, gure kalkulu horrietan aplikatzeko oinarrizko trikimailu batzuk ikasiko ditugu, haiekin lan egin behar dugunean denbora aurreztuko digutenak. Lehenengo trikimailua, hautatu taula osoa. Zerrenda trikimailurik errezanarekin hasiko dugu, ezagutzen ez dutenentzat erabilgarria izan daitekena. Excelen zutabe edo errenkada osoa hauta dezakezu, errenkadaren zenbakia edo zutabearen letra sakatuta, baina zutabe eta errenkada guztiak ere hauta ditzakezu izkinaren ikonoa sakatuta. Teklatu lasterbideak nahiago badituzu, Ctrl eta E letra edo Ctrl eta A letra erabil ditzakezu, Excel gaztelaniaz edo ingelesez baldin baduzu. Bigarrengo trikimailua. Datu bikoiztuak nabarmentzea. Askotan baliagarria da bikoiztutako datuak aurkitzea eta detektatzea Exceleko orri batean. Hainbat modutara egin dezakezu hori, baina Excelen bikoiztuak bilatzeko modurik erratzena baldintzen araberako gelaskak nabarmentzea da, errepikatzen diren zifrak margotzen dituena. Hautatu aztertu nahi dituzun errenkadak edo zutabeak. Aldatu hasiera fitxara Officeren zintan. Egin klik baldintzazko formatuan. Gelaskak nabarmentzeko arauak azpimenuaren barruan, aukeratu balio bikoiztuak. Sakatu, onartu, eta horrela bikoiztutako balioak beste kolore batean agertuko dira. Hirugarrengo trikimailua. Zutabe edo ilara bat finkatzea. Excel taulan datu asko dituzunean, desplazamendu vertikala edo horizontala erabili beharko duzu datu horiek ikusteko. Hori egitean, zutabe edo ilara bakoitza zeri dagokion azaltzen duten oheburuen ikuspena galtzen duzu. Irtenbidea, zutabeak edo errenkadak finkatzea da. Beti agerian gera daitezen. Aukeratu finkatu nahi duzun zutabea edo errenkada. Klikatu ikuspegia erlaitzean. Egin klik ibilgetuan. Eta aukeratu dagokion aukera. Panelak immobilizatzeak hautatutako errenkada eta zutabe guztiak finkatuko ditu. Goiko errenkada immobilizatzeak goiko errenkada beti agerian utziko du. Eta lehenengo zutabea immobilizatzeak lehenengo zutabea mantenduko du nahiz eta eskuinera egin. Laugarrengo trikimailua. Gelaskak alfabetikoki ordenatzea. Microsoft Exceleko datu taula batekin egin dezakezun gauza bat alfabetikoki edo zenbakiz ordenatzea da, errenkaden edo zutabeen arteko erlazioa mantenduz. Susto bat baino gehiago aurreztuko duzu eta gainera datuak iragazten eta interpretatzen lagunduko dizu. Honena da, taula bat alfabetikoki ordenatzea bi klik egitea bezain erratza dela. Aukeratu ordenatu nahi dituzun gelaskak. Excelen zintan, hasiera fitxan, ukitu. Zuzendu ordenatu eta iragazi aukerara, egin klik botoian eta aukeratu menu irekigarrian goranzko ordena, ondorengoa edo pertsonalizatua, dagokionaren arabera. Erantsitako gelaskekin harremana mantendu nahi baduzu, hautatu zabaldu eta ordenatu Excel galdetzen dizunean. Horrela, taula osoa gure gustura ordenatuko dugu. Bosgarrengo trikimailua, autogordatuaren funtzioa aktibatzea. Microsoft Exceleko bertsio berrienek gorde automatikoaren botoia mantentzen dute, ondo ikusteko moduan, aplikazioaren goiko barran dago, goiko ezkerraldean. Gordailu automatiko honek ziurtatzen dizu egiten duzun guztia erregistratuta eta salbu geratzen dela, nahiz eta PCA bat-batean itzali. Funtzionatzeko, igo zure dokumentua OneDriveko odeira. Autogordatuaren botoia sakatu Exceleko goiko barran. Aukeratu OneDriveko zure kontua. Eta jarri izen bat zure dokumentuari. Seigarrengo trikimailua. Errenkaden ordez zutabeak jartzea. Jatorrian, formatu horizontalean edo vertikalean dagoen datu taula bat baduzu eta orientazioa aldatu nahi baduzu, Excelek transposizioa egiteko tresna bat du, eta horrela, ardatzen arteko hautatze arazoa ezabatzen da. Horretarako, lehenik eta behin, taulako errenkada eta zutabe guztiak hautatu behar dituzu,
eta Ctrl eta C teklak kombinatuta pantaila euskarrian kopiatu. Ondoren, hautatu hutsik dagoen gelaska bat eta egin klik xaguaren eskuineko botoiarekin. Itxasteko aukerak atalean klik egin ahal izateko. Agertzen den menuan, aukeratu aldatu taularen orientazioa alderantzikatzeko, errenkadak zutabeen arabera aldatuz eta alderantziz. Hauek Excelen aplika ditzakezun 6 trikimailu izan dira, zure zereginak errazteko. Bideoa lagungarria izatea espero dugu. Jarrai iezaguzu eta ernegon gure berrikuntzez, beti azkenera joateko. Hurrengora arte!